momentu honetan errealitate bada. Oain gauzatze fasean sartu geha, gauzatze fase honetan sartzeko garaian nolabaite 10.000 euroko gutxieneko diru bat behar gendun, 80.000 lortzea da helburu, jakin dezazuen, jada 17.000 lortu ditugu, eta honek ja ematen digu hauspoa, indarra, prozesu hau martxan jartzeko. Hitzartu herritarren parte hartze prozesua, eta horrek gero ondorioz ekarriko duen plan integralaren idazketa, edo idatzia egitea. Nola baite, esan behar dugu, nahiz eta 17.000 euroiek lortuak dien jada, eskertu, diru hori eman duten guztiei, eta aldi berean esan, gehiagoren beharrean izango gehala. Baina guretzako diru hori lortzeaz gain edo lortzeaz aurretik, hitzartukideak lortzea da helburu importanteena. Ze esan nahi dugu honekin, zabaldu nahi dugula Gipuzkoa osoan, prozesu parte hartzaile hau martxan da, eta nahi dugula ahalik eta jende gehienek parte hartzea prozesu parte hartzaile honetan. Hortarako, hitzartukide txartela jarriko dugu martxan, berehala, 5 eurotan, ahalik eta gehien saretzen saiatuko geha, Gipuzkoan zehar, ahalik eta persona gehien izan da daitezen parte hartzaile, hemendik aurrea martxan jarriko dugun prozesu potente honetan, 80.000 euro da helburu, lehen crowdfundingekin egin genuen lehenengo pausoa, kontu korrenteak ere hor zeuden, w3koitza hitzartu.eusen bi kontu zabalik daude, lehen bakarra zeon bezala, eta denon artean lortu behar dugu 80.000 euroitara hurbiltzea. Esan baita ere, hitzarturen berri ematen jardun gehala Gipuzkoa osoan, Eureka Museoan aurkezpena egin genuenetikan, jada, Tolosa, Usurbi, Lasartean, Doain, Zarauz, Zumaia, Gorrierrin, Debagoienean, eta bihar Biteri kultur etxean Hernanin atxaldeko 6 baita ere aurkeztuko degula hitzartu proiektua, eta datorren astean, martxoaren 5ean, atxaldeko 7etan, hementxe bertan, izango da aurkezpena, Garbiñe Biurrun eta Ester Larrañaga bertan izango dialarikan, Berme Batzordeko ideak eta ezaguna. Sí, empezar con lo último que ha comentado mi compañero.